ce coup-là, neuf. Ah, Berry Rory. Un souhait, ni bourgeois, il confie le souhait. Vai, porti quando. Oh, rapacera nua. Poi causa raro. Zer gertatzen zaio, zure buruari. Ez horrez, pixu txikia du eta egaka ias egiten dit. Eta zer gaiti du hain pixu txikia? Utsa dagoelako, ez dute zer ikasi nahi eta horregatik utsa dago eta egaka ias egiten dit. Ba, zerbait ikasi eta pixu gehiago edukiko du? Ikasi puf! Ze berri, ze! Otxo, ikasen ez badugu, gure buruak ere eskapo egingo aldigu? Nerea behintzat, ongi lotuta dago. Eta nereak, pixu handia du? Baina, bada espada ere, zergatik ez gara berriro eskolara joaten. Entzun! Zer da hori? Zer da hori? Ez dakit? Norra ari da horbean izketan? Socorro! Asto bat! Eta otxo bat! Socorro! Zerra izarete, ipotxok! Bo! Gu! Zera, ikastea, ez genuen nahi, eta eskolatik alde egin dugu! Ongi egina! Mundua ezagutzea, nahi, genuen! Eta lagun berriak aurkitzea? Lagun berriak, eh? Nire lagun izango zarete! Eh? Nahi alduzu, eh? Zera, ba, nik nahiago dut eskolara joan. Eta nik, lengo, lagunak ditut. Ez duzue nahi, eh? Nire lagunez, eh? Nazkagarriak! Alde, ospa, alde mendi! Baina berriz etortzen bazarete, nire bota hundiekin zampa, zampa, egingo zaituzte. Ospa! Ospa! Hau kolpea! Hai nire besoa! Burua, bueltaka daukat! Azer beldurra basa dudana! Ai, gure, etxera, itzuliko gara, asto. Gure lagunak zai egongo dira, ez? Zihur baiet, guazen. Guazen, ba. Eta horrela, biak berriz eskolara joan ziren. Otxo? Bost eta bost? Aha, amar! Asto? Iru eta iru? Sei! Oso ongi, laister, gelako jakintxuenak izango zarete. Txalo bat, otxoarentzat eta astoarentzat. Eta handik aurrera betiko adiskideekin ibili ziren.